Bideo honetan azalduko dizuet ze aldaketak egin behar ditugun BIOSean USB batetik abiarazteko. Orduan, abiaraztean ordenagailua super azkar pasatzen da hemendik, bale? Osa, ez duzu ikusiko. Erabili pausa tekla, F12 teklen ondoan dao, pausa tekla ikusteko, pausatzeko, gelditzeko abiaraztea eta ikusteko abertzei tekla den. Bestela begiratu interneten, BIOS guztiek desberdinak direlako, eta batzuetan da F12, suprimir, F10, gure kasuan F10 tekla. Beraz, sakatuko dugu berriro, eta hemen ikusten duzue BIOSa. Guztiak dira desberdinak, edo, bastu dira antzekoak, baina gehienak. Hemen abiarazteko lentasuna abiatuko dugu. Hemen daukagu, gure kasuan daukagu prest USB batetik abiarazteko. Intro sakatu, gora edo bera eraman, edo, ia instalazio egin ondoren, jarriko dugu lehenengo kera moduan abiarazteko diska gogorretik, hori egingo dugu, eta horrela txeko dugu. Gure kasuan, lanean gaudenez, utziko dugu horrela. F10 gordetzeko aldaketak, F10 eta atera. Hau bai, USB-a, abiarazteko USB-a sartuta izan behar duzu, egon behar da jarrita ordenagailuan. Listo, USB batetik abiaraziko da.